19. urtez, Fant jaialdiak Bilboko zine aretoak hartuko ditu eta terrore eta fantastikoaren istorioz beteko da horla hiria. Urtetik urtera hasiz doan ekimena da ezbairik gabe eta horla atal ofizialaren barnean esartzen diren filmeetarako apenas geratzen da sarrerarik. Aurtengo plangintzaren erdigune ukaezina, Stoker filmaren Europako estreinaldia, Chambun Park, zinemagile korearraren presentziare izango duena. Zinemaldiari bihar emango dio hastapen, istorio gordin eta makabroak horren gustoko dituen egile zoragarriak. Aurten izar bat izango dugu gure artean, partxan guok zinemagile famatoa kultokoa hori saletoen artean, eta emango dugu Stokeren estreinaldia, ez? Horrek erakusten du gure ustez, Fantek izena daukala mundu mailan. Nazioarteko maisuez gainera, Euskal sorkuntzari ere egingo zaio tarte Fanten, eta horrela, Euskal Fant laburra saila ere aurkeztuta. Bertan, 10 laburmetrai egongo dira ikusgai, Euskal Herriko urteko lan fantastiko honenaren leian. Sortzaile denen aburuz, Bilboko jaialdiak suposatzen duen esenatokia primerakoa da. Claro, oso pozik gauz, hemen emateagatik gure laburmetrai, beti danik etorri gara, 12 urtetik edo, urtero etorri gara, eta guretzako, izugarria da. Espektro handiagoa hartzen du ez, hori, izan egon daiteke hori, era guztietako festivaletan, da fantastikoetan egotea oso berezia, bai. Aukera ederra, azkenean guretzako lehenengo lana, selekzionatu izana pantalla handiarekin eta estrenatzeko aukera eukitzea, geniala da, geniala. Eta urtero bezala, beste hainbat sail ere ikusgai. Fant maisuak, Fantufan, Dokufant edo Asia Fant edo USA Fant bezalako atalak. Maiatzaren 3-tik 10 generoan bete-betean sartzeko aukera.